Esango dugu gravitate zentrori eta oreka hori bilatzen guztiok gabiltzara bakoitza bere esparruan. Bestak beste Gerediaga elkarteko kide batekin pasatuko ditugu hurrengo minutuak. Beñat Gaztelurrutia, oreka hori bilatu nahian Durangoko azoka hibrido dator aurten. Arratsaldeon. Arratsaldeon Ilaski. Bai, hibrido baino guk esaten dugu aurrez aurreko azoka datorrela, ezta? Iaz galdu genuen hori aurten berriz badatorrela edo etortzea nahiko genukela horretarako ari garela lanean. Iragarri duzue Gerediaga elkartetik presentzia izango dela, bisitariak izango dira. Azokan ze post hartu dugun? Beñat, beharrezkoa dalako hartumon hori, harreman horiek, egia esan, osasun pandemia baten erdian gaude, hau guztiak kudeatzea erreza izango, zein da plana? Bai, geuk ere hoxe uste dugu, berreskuratu beharrela, premiazkoa dela, eta, hau azoka antolatzen laguntzen duten eragile guztiekin konpartitu dugunean, posa somatu dugu haien partetik ere, haiek ere premio hori ikusten zutelako, baina aldi berean, guztiok dakigu ez dela erraza izango. Zergatik, momentu honetan osasun egoera badakigu zein den, eta horren arabera nola jokatu beharko genuke, baina abenduan ez dakigu nola egongo garen. Honek esan nahi du, hemenik eta abendura, egoera aldakor batean une oro etengabe egokitzen joan beharko dugula. Hau esan da, orain momentu honetan, zure galderari erantzunez, daukagun prebizioa da, aforoak mugatuak izango direla, kontrolatuak izango direla, txandakatuta sartu beharko dela azokan, guzti hori egin beharko dugula, lana bikoiztu egingo zaigula, baina dudari gabe aurrez aurrekoa berreskuratu egingo dugula. Hori da gure asmoa. Beñat, ikusten gabiltz, iazko irudiak ikusten gabiltz, biltegi handi bihurtu zen landako gune hori, horren beste maite dugun landako gune hori, eta esan dakue, harremanetan eta topagune eta ezinbesteko lekua den. Azkanien, emetik harreman asko, negozio asko, nazio gintzarako, euskal gintzarako, danontzat oso onak diren ideiak agertzen dielako, jende asko biltzen dalako, topagunea da. Zalantzabarik kulturgileentzat, kulturazaleentzat Durangoko azoka, eta 2019ko datuei begire egon nahi 120.000 bisitari esate baterako 6 milioi euroko eragin ekonomikoa, Seiadekoko ikerketak ere horixe esaten zuen, nahi dut esan goia jota egon danien eta ezinbesteko plaza izan danien gure kulturaren arnasarako bai, pandemia hau eta sentsazioa gauza batzuk, gehiago jo dituela pandemiak beste batzuk baino bai, eta hau izan dela kasua, Bai, imaginatzen dut kultur munduari oro harribiliko zarela, ikusi ditugulako musika aretoak itxita, izten, betirako ere bai batzuk, zoritxarrez, zinemak estu, ikusi ditugu kultur industriako eragileak aldarrikapenak egiten, momentu zaila izan da. Ez kulturarentza bakarrik, tabernak ere ikusi ditugu itxita momentu batzuetan, baina gogorra guztiontzako izan da, eta kulturarentzako zer esanik ez. Eta iazko urtea horrela ez etorri zen, orduan Gerediaga elkarteak ezin zuen azoka antolatu gabe utzi, eta lehen hor irudia jarri dituzu hau ere uste dut iazkoa dela, bai? Plateroenean egin zen ahotsenea, zuzeneko ikuskizunak, ere esan behar da, dena etzela online izan, azoka presentzialak zatitxo bat izan zuen, ahotsenearen musika emanaldiak zuzenean eman ziren, egin ziren, plateroenetik. Beñatuk errezpan hau, itxera perimetralarekin momentu horretan? Bai, hain zuzen ere. Bai, Durangarrak eta Durango inguruko herritarrak baino ezin izan zuten etorri, eta areto nagusia, landako gunean montatzen den areto nagusia, anarantzabe, areto nagusia ere antolatu zen, eta bertan ere aurkezpenak egin ziren zuzeneko aurkezpenak. Hoizik izan zen aurrez aurreko bakarra. Gainerako guztia beti ezagutu dugun erakusmaien eta saltokien azoka hori, ezin izan zen egin, eta hori online antolatu zen, hor daude irudiak. Landako gunea biltoki erraldoi bihurtu zen, eta bertatik egin ziren banaketak. Iazko balorazioa ona izan zen, kontuan izan dakue, hau guztia esperimento bazala, saltoki digital handi bat jarri, ia jenderen erantzuna zein izango zen, eta jendeak bere aletxu ez da, eta sartu zen web horrian eta saski bakar horretan bere erosketa egin, eta parte hartu aldan moduen, eta alde horretatik, oso unkituta zeundetela, adierazi zenuten Gerediagakoek, eta arrakastatxat jo daitekela, baina esan dakue, beste dana falta, eta urten borri irten bide bat emon biherra, baina
Claro, digitalarena be, ideia ona izan da, orduen, bestena pasatzen, hor dauka aukera aurton bebai. Hori esaten gabiltz hibridoa kontzeptu honekin, data batzuk dauzelako, izenak emoteko, bertan egoteko, estanak eta jartzeko, eta sormen beka aipatu behar dugu, zabalik dagoelako bebai, 15.000 euroko sari hori, eta izen emateko hori dana zuen web horri zen, ezta? Zelan du izen ematiek? Bai, bertan, bai. Bueno, batetik, aste honetan zabaldu dugu, erakusmaiak antolatu ahal izateko izena emateko epea. Hau dago, zuzenduta, berakusmaiak jartzen dituzten, argitaletxe, disketxe, ekoiztetxe, erakunde, elkarte herri mugimendu, azokan ezanak jartzen dituzten guztientzako, zabalik dago izen ematea, eta, nik neuk bat, dei egingo nieke lagundu dezaten aurrez aurreko azoka hau egin dadin. Guztiok dauzkagu zalantzak, badakigu ahalegin handia izango dela batzuentzat, baina aurrez aurrekoa berreskuratu behar bada, oraintxe da momentua izena eman eta etortzeko. Eta gero sormen bekari dagokionez, sormen beka ere martxan daukagu urtero 15.000 euroko sormen beka bat, ez lehitzen dugu Durangoko udalaren laguntzarekin, aurten sormen digitala da gaia, eta oraindik epea zabali dago beka horretara aurkezteko. Gero irabazlearen izena azokan bertan ematen dugu, urte osoa dago ekoizpen hori egiteko eta datorren urteko azokan aurkezteko. Euskarazko sorkuntza sustatzeko beka izaten da, laugarrena izango da, hor 50. urte hurrena eta gero egin zen duzelako iraultza, atzera begira jarrita eta gero ja aurrera begira jarri ginelako guztiok, eta esan dakoa Durangoko azoka.eus zuen webgunean izenak ematet hori dana. Jentari dagokionez, zer egin behar dugu, itxaron egin behar da? Bai, momentuz bai. Abendua bertan dago, baina oraindik falta da. Ara heltzeko falta dira hilabete batzuk. Gu lanean ari gara, apurka-apurka joango gara berri ematen. Zein den leloa, zein den kartelgilea, kartela bera erakutsiko dugu, denborarekin egitaragua bera erakutsiko dugu, eta ondo azalduko dizuegu, bizitari guztiei azalduko diegu, zer egin behar duten azokara etortzeko. Argi utzi nahi dugu baita ere, jendeari etortzeko esaten ari gara, baina segurtasun neurri guztiak beteko ditugula eta segurua izango dela azokara etortzea, eta denbora azalduko dugula nola egin behar den planak egin alizateko. Bai bakarka zein taldean. 3-tik 8 datere jarrita dagoelako 56. Durangoko azoka. Aurreko urtien erabakia oso zaila izan zen, hitz egin genuelako zeuekin, eta bertan bera ustearena momentu horretan oso erabaki zaila izan zen, eta iruditzen zait aurten webe erronka handia dela, konturatu gara danok harreman horiek behar ditugula, eta azkenien gure arima hor dagoela, ezta? Eta egosten dan hori dela azkenien usain hori dana gustatzen zaiguna, eta orduen erronka handia izango da, baina argi daukagu, aurrez aurrekoa behar dugu, Beñat. Bai, aurrez aurrekoa behar duguna argi dago, komunitateari begira eta elkarregintza sozialari begira derrigorrez aurrez aurrekoa behar dugu. Bai, gainera, azoka sortu zenean aurrez aurreko azoka izateko bokazio sortu zen eta hoxe izaten nahi du. Egia da iaz, online salmentak ondo joan zirela, eta momentu zail batetik ondo irtetza lortu genuela, baina pentsatzea salmenta horiek errepikatu egingo direla urtero azoka online eginda, ameskeria da, ezta? Azokak aurrez aurreko izan behar du, eta iaz online salmentak ondo joan zirenez, eta urten aforoak mugatuak izango direnez, eta etorri nahi duten guztiek igual ezingo duten ez etorri, online ere egingo du azoka, eta online ere parte hartzeko aukera egongo da, baina beti aurrez aurrekotik abiatuta. Beñat Gaztelurrutiak Gerediaga elkarteko kidea, topikue da, baina pausuz pausu. Ezta? Pausuz pausu, aurrera goazten bitartien, hori izango dalako, egin beharrekoet, Durangoko azoka danok geure sentitzen dugun altxorrandi bat bai, eta ia lortzen dugun mantentzie eta aldan neurrizen normaltasun horretara iristie. Izango dugu elkarren barri guztuek barik eskara ezer, eta izango dugu elkarren barri eta joango gara, alkarren pausuek ondo jarraitzen. Beñat, eskerrik asko guazte gotiarren. Eskerrik asko ilaskizuei, eta entzule guztioi. Durangoko azokan erabaki hartuta eta presentziala izateko asmoarekin eta neurri guztiak hartuta aldan moduan egiteko.